Nuestro siguiente ponente es dietista nutricionista, profesor de dietistas nutricionistas y esta tarde, antes de que aparezca, necesitamos invocar entre todas y todos al espíritu de Freddie Mercury. Así que os voy a pedir que aplaudamos para recuperar ese espíritu de Freddie Mercury, a ver si lo conseguimos. Bueno, yo creo que Víctor va a estar un poquito en su salsa, porque Víctor lo que quiere es to break free. Un aplauso para él. Bueno, en vez de casi, ¿no? Tanto estudiar para acabar así, investigando. Gaur, kontatu nahi dizuet, elikadura, inguruan aldatu den gauza garrantzitsu bat. Eta nik uste dut badakizuela, elikaduran modak sartzen dizkigutela. La alimentación nos meten modas por todos lados. Gogoratzen baldin baduzue, orain dela gutxi arte elikagaiak beti zerbait eraman behar zuten. Antioxidatzaileak, kaltzioak, karotenoa, omega-3, vitaminak, proteinak, jalea, erreala, defekturen bat izan beharko nuke, giputxia naiz, bai. Danetik eraman behar zuten, oliba olioa, dana guzti arte, kenpape, eta elikagai batzutan, D vitamina, A vitamina, kaltzioa, fosfora, omega-3ak edo zin gauza. Nik uste dut hau dela kompetentzia desleala farmaton komplexari, ez? Farmaton komplex edo ez nehau edan dezakegu. Eta orain gauzak aldatu dira, bai? Orain elikagaiak ez dute zeo zer eraman behar. Gatza, animalia jatorriko elikagaiak, laktosa, glutena, transgenikoak, alkohola, kimikoak, kaloriak, gantz aziduak, pestizidak, eta argi daukazue hitzaldiaren izenburua erreza zela. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. We all want to break free. Danak free izan nahi dugu. Baina ez ahaztu, moda bat da, Ez una moda impuesta. Fijatu zaitezte zenbat diru irabaziko den urrengo urteetan
free from foods deitzen diren elikagai hauetxekin. 2008-tik 2023-ra, 11 bilioietatik 24 bilioietara merkatu globalean laktosa gabeko bakarrik elikagaiekin. Hor agertzen da Market Forecast to Grow at KGR, nik hori ulertzen dudana da, que se ganan un dinero que te cagar, bastante, asko. Gluten gabekoak, kasu honetan estatu batuetan, berdina, increscendo. Kongresuak daude, datorren urtean Barcelonan ikutuko dugu plant-based, vegan, healthy, organic, functional, health ingredients kongresua. Jendez beteta, gu konbentzintzeko, zeuzer ez dutela eraman behar elikagaiak. Guazen adibide batzuk ikustera eta ze tranpatxo egiten dituzten, gu konbentzitzeko, edo benetan garrantzitsua den free from foods hauetxen agerpena. Azukre free, adibidetxo bat ipiniko dizuet hemen, eta hemen dauzkatzue 3 mermelada, bai? Lehenengoa da ero fresas de temporada, bai? Abenduan agertu daitezke. Fresas de temporada light eta 0. Fresas de temporada 0. Inoiz 0a izan da hain positiboa. Aintzina esan hain positiboa, hain 0a da superpositiboa. Bueno, lehenengoan logikoa denez azukrea 50 eraman dezake, bigarrena light da 35, legeak markatzen dueneko 15eko murrizketa, baina eske 0an fijatu zaitezte. Berdina. Berdina. Hau gaur egun ezin da egin, baina aintzina egiten zen. Ez zieten azukrea gehitzen, ez zitzaion azukrea gehitzen, baina gehitzen zitzaiona zen fruta zukua, bai, edo fruktosa xarabea, hori legez ez dago azukre bezala definitua. Gaur egun hori ezin da egin. Eta, bueno, badauzkagu beste alternatiba batzuk, nien naiz mozten, eta hemen markak ipintzen ditut. Jo soy, lo que sea, txokabena, gehitutako azukre gabe, hemen irakurtzen duzu, ez da? Oso ondo. Bale, 8 gramo azukre. Etzaizkio gehitu, baina elikagai hau sortze prozesuan azukreak agertzen dira, eta azukre dexente daukan produktu bat da. Eta esango duzu, bueno, 8 gramo, osasungarria dirudi. Kakaoa ikusten dut hor, abena agertzen da, ez? Eta 8 asko da, bueno, hemen daukazue beste edari bat, daukana 10 gramo. 8 gehitutako azukre gabeko edari bat, eta 10 gehitutako edari baten. Eta oso ondo ezagutzen duzue. Bi gramotxo bakarrik bereizni dituzte bi edari hauetxek. Edari freskagarri bat, eta hau. Zer egin beharko genuke? Badaukagu aukera bat, ez dizuetan agaizki utziko. 0% azukrea dauzkaten edarietan aurkituko dugu 0 azukre hori. Bakarrik hor jartzen duenan, hau da, gehitutako azukrerik ez balin badarama, ez du esain nahi azukrerik ez daramana. Eta hala ere, produktu hauek merkatuan agertu dira, ez? Pentsatu dezakegu, merkatuan daude, ez dugu azukrerik jaten, bai? Ikusi Europako mapan zenbat azukre jaten dugun hemen gure herrialdean urtero. 30 kilo zuetariko bakoitzak. Pentsatu kiloko paketetxotan, 30 kilo ipini bat bestearen gainean, eta hori da urtean bataz bestez, ze hortik ikusten dut hor gozosaleren bat, bai, gustatzen zaiona, bai, boioak eta, boioria jatea, bataz bestez 30 kilo. Eta esango diazue, bueno, a ber, ekarri dizkidazue sugar free elikagaiak. Orduan, nundik hartzen dut nik beste azukre? 30 kilo ez dauzkat etxean. Bueno, izkutatuta elikagaietan. Barbakoa, saieski batzuk, 20 terroi azukre. Babarrun, lata bat, 6 terroi. Hamburguesa bat, 3 terroi azukre. Tomate de la abuela. Amama, mesedez. Amama zainduko nau, ez? Bota dizkigo.
11 terroi, bai? Pizza bat, 4 terroi, eta albondiga batzutan ere, ez dakiz zertarako, baina bi terroi azukre bota dizkiote. Gehigarri free, hori ere nahi dugu, ez da? Bat ikusten dugunean, ai, por Dios, que tiene une, que tiene dos, que tiene tres, ez ditugu nahi. Ba, fijatu zaitezte, Josoiko marka guztikoak, bakarrik nahi dut irakurtzea, hau, nik bestea irakurriko dizuet, sin aditivos, sin azúcar, sin aditivos, sin azúcar, sin aditivos, guztiak daramate. Eta ikusi zelako gama, azukre gabe eta gehigarri gabe. Yo soy avena, yo soy no es leche, no sé qué será, es vegetal, claro. Avena, soja, avena más nueces, chocoavena, lehen ikusi duguna, avena cero azúcar, vale, de este me fío, avena cero azúcar me fío, avena, almendra cero azúcar, vale, me fío, arroz, avellanas, arroz, coco, yo soy ecológico, yo soy soja, cero azúcar. Yo ya no sé quién soy. Eta garrantzitsuena, mezu hau, bai? Gehigarri gabe, gehitutako azukre gabe, eta zer ordezkatzeko? Esnea. Eta esnea, ez dauka gehigarririk, eta ez dauka gehitutako azukrerik. Bai? Norberaren aukera errespetatuz beti ere. Baina, gehigarririk ez daukalako eta gehitutako azukrerik ez daukalako ez dezagun aukeratu. Free hori ez da biloz ondo. Laktosa free. Oin tabernetara ere gutezate, ba hori, ez? Esnea laktosa gabe, kafesnia esne gaingabetuarekin bebai eta laktosa gabe, sakarina eta gero bomba de krema, ez? Bomba de krema, kurasan, napolitana txokolate, ez? Halakoak eskatzen ditu, bai? Laktosa free, produktu pilo bat dauzkagu laktosa gabe, bai? Eta jendeak, nik ikusten dudan arazo larriena da, jakin gabe benetan intoleranteak direla, ze egia da, laktosa kaltea egiten dion jendea dagoela, eta garrantzitsua da diagnostikoa egitea, baina ez uste dugulako hobeto gaudela kentzea. Ondo dago, norberak sentitzen dago bere gorputzean gertatzen dena, baina diagnostikoa egin, beste arazo batzuk ere lotuta egon daitezkeelako. Eta gainera, industriak aprobetxatuko du. Bai, fijatu zaitezte, los mejores productos sin lactosa del Mercadona y Lidl serán sanos. Pizzarako gazta, pizza bat, eta, bueno, galleta batzuk glutena gainera ez daukatenak, txokolatearekin. Osasungarriak guztiz. Laktosearekoko intolerantziaren prevalentzia txikia da. Bueno, esango genuke neurritxua, zeuneko 20 bada. Baina oso garrantzitsua da determinatzea. Eta ez ibiltzea laktosa gabeko produktuak hartzen, ze hasiera baten kalterik eragiten ez badute ere, laktosa ez hartzeak, askok jakingo duzue, intolerantzia eragiten du. No tomar lactosa, con el tiempo genera intolerancia. Orduan, diagnostikoa. Gluten free. Gluten gabeko dieta, modan dago, intolerantzia ere badago, eta jendea arazoak dauzkagunekin, normala da, baina prevalentzia, kasu honetan, datu ofizialak hor dauzkatzue, 1%koa da. Eta oso garrantzitsua da batez ere kasu honetan diagnostikoa egitea, ze beste intolerantzia edo alergia batzuekin, gurutzatuta egon daitezke, hau da, zeliakoa dan pertsona bat, eduki ditzake beste alergia batzuk edo beste arazo batzuk. Diagnostikoa erreza da. Eta glutena daukaten produktu asko daude, eta ez dira danak zerealen eratorriak edo gariaren eratorriak. Eta gainera, gluten gabeko dietak 3 arazo dauzka, garrantzitsu. Lehenengoa, money. Zema kostatzen du. Fijatu zaitezte, hor dauzkatzu prezio desberdintasuna elikagai batzuena, baina urte baten gluten gabe, laktosa esan dut lehen, gluten gabe jatea, 600 euro gehiago kostatzen dau. Pa una faktura de gas ya da. Gainera, ikerketa askotan frogatu da. Glutena kentzen diogunean elikagai batzuei, egin behar da proteolisi bat, kentzen dizkigu beste mantenugai batzuk. Hala nola,
vitamina garrantzitsuak, D vitamina bezala, zuntza, fibra, edo mineral batzuk. Hau da, gluten gabeko produktuak hartzerakoan, nutrizionalki eskasagoak diren produktuak hartzen ditugu. Orduan, hartu beharko genituzke, intoleranteak, zeliakoak baldin bagara. Ez dugu zerbait garestiagoa eta txarragoa jan behar, ez baldin bada egia, intoleranteak garela, ez? Eta azkenik, 3. arazoa, identifikazioa. Europak badauka zigilu bat ofiziala, herrialdearen, lizentziaren, produktuaren zenbakia, agertarazi beharko lukeena, baina zer egiten dute supermerkatuetan? Argi daukazue, edo oso, dudagabe zaudete gluten gabeko produktuak zeintzuk diren? Horrela identifikatzen dira, ez zigilu ofizialarekin. Bai. Beraz, zergatik hartzen ditugun? Nik uste dut argi dagoela, ez? Horri pintzen dituzte, supermerkatuan daude, zergatik ez ditut probatu behar, ez? Izan daiteke a kind of magic, it's a kind of magic, edo zuetariko askok wants to live forever. Izan liteke, ez? Dena den, moda hau gelditzeko etorri da, hurrengoa agertu arte, orain dira free from foods, everybody wants to break free. Industriak gogor ekiten diu eta gure eskutan dago zentzuz erabakitea eta esatea, adibidez, ez? We will rock you!